Kaixo hasiak. Kaixo, gani? Bueno, zalantza bai, lehenik eta bai, hasi edo hasiak. Hasi. Hasi. Bai, originalki hasier dut, baina Bai. danak hasi deitzen daude. Baita neamake, hasier esaten diate zoze txarrein deten dian. Hasier esaten bazu igual, tuk atento jarriko. Laisa, ez zerritxabiki. Oraingo, zez? Oraingo. Hasi muñak, lehenik eta bai, berbetan, mila esker etortzea gode, zonizi pertsonalke ilusio handia egiten zidan. Neire bai, esan izan. Baina, karo, nire gonbitea bota zenidan neguan, baina nahi neguan Portugalen harraparen zen. Eta oraintxe bultatu berri, eta nire ziteetan eta nire bete beharretan lehenbiziko zeu zinen, Euken irengan jarritan, etxea bultatutagon euken niri deitu. Hori bada, hori sentitzea. Bueno, lehenengo galdera hauego jabideatu, zergatik Lisboa. Lisboa, Portugalea egin zuzene, ze Nazareteak juten naiz, bertan dagoelako munduko urautxirik handiena, olaturik handiena bertan sortzen da. Eta olatu hien eizan ibilinez, nago osoa. Zurfean. Zurfean. Nola hasi zen, hasi bidean zu munduak. Ba, bere garaian paipo batekin ibiltzen izan. Paipo batekin eta horrelako aleta zar batzukin, erraldoiak ziren. Eta garaiaitan baserrian bizi nintzen. Orduan, etzan oso ohizkoa, gaur egun normalagoa da, baina lehen etzan oso ohizkoa, bat surlari edo paipoakin ibiltzea, baserri ingurutan bizi izanen, eta bueno, bertan dauden lanabez eta bestelako abeltzaintza eta holako lanak eramaten duten okupazio eta denborakin, ezta? Baina, bueno, mutiko eskorra nintzen, libre uste ziaten eta nitxasoa juten nintzen. Bakarrik. Bueno, bakarrik batzutan, bestetan lagunekin, baina hasieran nenitun horrelako latuak hartzen, noski, pixkanak hartu nintzen. Egoitzean, ikasagoitzeko olatu txikiak, Eta, pixkanakak, txiki horiek gerozta handiago egin nahi eta nire mugak bultzatuz, azkenen amaitu nuen, segulako erronketan murgilduta. Buruan, galdera abian zuentzat beldurgarriak baina. Zeutekin hasi zinen. Ni hasi nintzen, probatu, 12ekin probatu nuen, baina 13 urtekin hasi nintzen, ja pixkat, sarri surfa egiten. 13ekin ja surfa egin gantzatu. Eta inkonstanteki edo bazenek izun hori nahi zula. Inkostinteki egia esan, probatu nuen neti banekin ikaragarri gustatu zitzaiala. Eta hori, hortaz, noiz hartu nintzen, batez ere, ni patinetea oso gustoko nuen. Eta nahi nuen izan Toni Hawk, munduko patinatzaileik onena. Eta haren posterrak nituen bastar guztitan ere baserriko kuartuan. Eta behitu nola dian, ze surfa ezagutu nuen, eta surfa probatu ondoren, patinetea aparkatzen hasi nintzen, ze bildur nintzen erori, hormigoitan eta min hartzeko. Eta, gara, min hartu ezkeo, gero ordaina surfak itxasoratu ezin. Eta horrela hasi nintzen, konturatzen surfan nuela. Eta surfean esan ezakegu, enteko bera, seguruagoa dela zegoetuk. Egoetzen bazara, ubetagazoaz, osea, ez tezu kolpea jasoetzen lur baten bezala, Halaxe da. Baina, karo, hori nik uste dela gainontzeko ohizko surlarientzat, ezta? Ni pixka surlari arraroa naiz. Olatu erraldoitan ibilita, arriskuak bestelakoak dira, ez dakit zen izango da arrisku txua. Gogorra igual porlana, baina hangoitik garen hori ezkero ez dakit, Aizu, agagoa ez dakazu, bueno, beste tipo pertsona dagoa, ez? Hori da.
Azkenean, bai, nik esaten dituen bezala, olako erronkak ez dituzu egiten bestelako helburugatik. Normalen erronka pertsonalak izaten dira eta norberak bere mugak eta bere burua oso ondo zautu behar du itxasoaz gain. Ingurukoak zer esaten dizute. Danetik esaten dut. Hau erotuta dago, hau ez da naturala. Zergatik egiten dezu hori, hasi, zietzaituzte hainbeste ordaintzen. Hain nahi zarraro eta hain pasiona da, nire pasioa bixe da. Eta beti zalantza bakizu noiz izaten ditudan, udara erdian. Lasai latzai dagonean itxasoa, eta horren, pena merezi dite horrelako olatutan ibiltzea. Baina zalantza guztia desagertzen dira, itxasoa arrotzen danean berriro. Haren deia sentitzen dut. Txapelketa gabe juntzera okorrezu banago kontatazu pixka txapelketa mundutan eta nola ibilu zaben. Lehiatzen ibilinez, lehiaketa esaten degunen da surf konbentzional hori, ez da ondartza, jendez josita, udara erdian, eguzkitzu, olatu txiki batzuk, eta, normalean olatu txikiak bintzatu daren egiten dialako, eta soblari batzuk lehiatzen, ezta. Hoi esan dezagun dala kuadro edo estampa betikoa, surfeko ohizko surfa esan dezakegu, baina nahi beti lotu nahu itxasoa beste zeo zerrek. Nik beti esan dut, niri babeslek eta pegatinak kendutakon tablatik, edota laguntza guztik kendutakon, zer egingo dut. Itxasora gutatuko naiz berriro. Orduan, niri lotu nauna, itxasora ez dira nire babesleak, ez dira nire pegatinak, ez da hemengo gloria edo fama momentu hori, ez? Orduan, zer lotu gaitu itxasoa. Eta netzako badakan filosofia, dakan magia hori, txapelketetan askotan enun topatzen. Eta horrek eta aldiz, zure lagunekin lehiatu beharra, zure lagunak kontrinkante o etxaitzat ikusteak manga batean, ez zitzaizkia ondo enkajatzen eta egia esan desenkantu pixkat beti izan dut, lehiaketa aldetikan horretxeatik. Eta olatu, egia da, norbera gainditzeko asko lagundu naula, teknikoki, babesleak lortzeko orduan eta aukerak, baina hori. Zentzazio hori dut eta olatu handiek eskaini nautena da, norbera gainditzeko autosuperazio hildo hori eskaini nau baita ere olatu handiak, baina inorrekin neurtu gabe, nire beldurrekin neurtuaz eta itxasoaren aurrean jarriaz. Orduan, erronka itxasoak eskaintzen dit, ez naiz inorrekin lehiatu eta hori dut oso gustoko. Aurrien esan dituzu badago egingo ditut eta zer esatu dut. Zer da zuretzat itxasoa ogoko berane, zer da? Itxasoa niretzako bizitza da, azkenean nolabait ere handik gatoz eta ni ara bueltatu naiz. Gauza bitu nola dian, ezta? Hainbat eta hainbat urte igar ondoren eta hainbat urteko evoluzioa izan ondoren hasi berriro itxasoan amaitu du. Zer da itxasoa? Netzako itxasoa nire bizitzako ardatza da. Eta horrek labur bilduko luke primeran, ze askotan jendeak ez dut lertzen dut. Hasi errestatu hor olatuak atera zaizkiolako, eta askoek ulertzen dute, baina instituzioek eta jende kompromiso garrantzitsua dianean, ezki kaitzarraldoi badator, bani joa, ez da zaie ulertzen, baina azkenik ulertu dute hori. Esan ezakoko zuetze itxasua daukazu kompainia honenetariko bat dela, Hori da, beti hor dago, eta ez dakit, ni esaten duten bezala ez dago zertan itxasoan bainatu beharrik bertan murgiltzeko, ez da? Nik oso gustoko detena da, kostaldera joan, begira da itxas
zerumugan galdu, eta nire pentsamenduekin egon, ezta, nahi ikarri gustatu zen. Psikologia erra da. Ba, erra da. Ikustiko zaitugu itxasoan babena. Nahi duzu ikusi zure burua itxasoan babena. Venga, baina pantailan bestaldetik, venga. Ikusi da. Zerue belz dago eta ni bustitxe eta ezin dut zineztu zelako mendize datorren itxosotik horrelako olatu batekiko nau trajizikin duidot hobeto tabli soltaten badot bueltaka norabidea galduta zeru etopatu nahian hau bai izan dara kriston mareja dige kolpeka eta ni barruen eta ezin dut zineztu zelako olatuk datozen itxosotik horrelako olatu batek hilko nau trajizikin dubidot hobeto tabli soltaten badot bueltaka norabidea galduta zeru etopatu nahian hau bai izan dara kriston mareja dige Bueno, ikusi zaitu ia olatu janebin zaituzte eta zure esan dugu itxasoa zure bizia dela zure kompainia unibertsitatekoa. Bueno, pasako gara igual nola eta zuk nagusia izatea zer esan nahi zaten zuk Superbin aparte irakasten duzula. Hoi da. Da beste nire pasiotako bat. Izan ere surf eskola bat dut, eta asko gustatzen zait irakastea. Eta ez hori bakarrikan, askotan mutiko eskorrekin nahonian, umeik haundiena ni neu naizelako. Azkenean asko gustatzen zait txikitxoekin da jardutia, eta ez dakit. Irakastia azkenean zer lotu nahun itxasora, zen neurri eta ze kontu euki berdian, ze gauza euki berdian kontutan itxasoratu aurretik, eta hainbat urtetan ikasi dudan hori dena irrikaz beti alei kontatzeko, eta ez dakit, beti dakate beste energia eta beste alaitasun bat, azkenean zeuri ere itxatxi edo pegatu zaituztena. Eta ikasten nola agoetzen zaituzte, edo zer izagatu beraientzat, emozional edo sentimendu. Ni pixkat, egia da, aitortu beharra dakat, lidergo hori sentitzen dutela erraz, azken finen olatu erraldoitan ibiltzen dan pertsona hori maixutat eukitzeak mutiko eskorra zenean, nik uste nolabait ere ilusio handia egiten dula, eta aldi berean horregatik ere arreta eta atentzio gehiago jartzen diate, hori da egia da, Eta ere bai, aldi batzutan baliatzen naiz, badakitelako behaiek atento daudela, nik zer egiten dudan, behaiek daudelako aztertzen. Eta orduan askotan ez dakat ze esan berrik, baizik eta egite badet, ja,
ikasten ari dira. Askotan ikasten dugu egin ez, Hori da. teoriko bi baino gehiago. Halaxe da. Azkenen, itxasoak praktika du, baina itxasoratu horretik praktika egitea, teoria hori garbi baldin badugu, horrek ere, inondik inore, dudik gabe laguntzen gaitu. Azokin gauza bat. Opa. Bueno, zagauzeko azaga, zagauzen bizitzea okorrezioan dago. Bai. Eta gau egun zer egiten duzu, irakasle jarraitzen duzu, edo zer egiten. Zein da, zuke eguneko kontasuna, no me voy a complicar. Nere egunerokotasuna, izango litzake gaurkoa bisita euken egitea, grabaketa badet. Non egia prestatzen pieza bat, nere negua laburbiltzen duna. Abar! Piezatxo labur bat izangoa, ze aurtengo neguan kamara gabe ibili naiz lanean. Bai. Nere erronka pertsonala nun, baina piezatxo bat egiteko moduen hortan ja. Baina azken finen, hori, historia asko atzea aurrea, elkarrizketak, surfeko kontu, nere erronkak, burrengo proiektua prestatu, eta surfesko abian jarri, ze azte santuak, jaiak badatoz, ja. Ni pieza hori ikusi naldez, Noski. Hori bai, gu azte santuak, baina lehenagoa egia hitz egiten, baina elkarrizketa noiz izango dugu prest. Azte santu dagoen. Handi bueltan, orduan, bueltan ikusteko aukera izango zuten. Hori da. Bueno, hasi bakaldu. Azai. Mila esker benetan gurekin ezatea baitu eta serio bela alfaso. Eskerrik asko, Monter. Miraleko diago guga ikusten musu eta gugan. Baina aurrerago gonbidatuko nazu, ezta? Gero ikiarri famatu iten zanen, gainuntzekotaz gogoratuko zea baita ere. Behartuko behar Zagainera erronka badakagun pendiente. Bai, zutani, bai, ez nago astuta, Bueno, así mila esker, esan bezala, eta zuei, agur! Adio, famili!